Euskara da oso presentean ere bizitzan, artean, musikan, hori segur da, eta horren bidez nortasun bat ematen dit. Azken finean, euskalduna naiz eta gainera euskarari esker musikaria naiz, eta beraz, kasik nire pertsona guzia horren inguruan egina da. Eta gero euskarak eman dit gaur egun, eta ematen dit gaur egun, nola egan, ahreman hori euskaldun guziekin, bai iparraldean, bai hegoaldean, eta hau da interesatzen interesatzen zaidan errealitatea hori da. Azken finean, euskarari esker, daukat ahreman hori Euskal Herri osoko jendearekin, eta horrek ez du presiorik. Gaur egun euskalduna izatea, edo euskaldun sentitzea gaur egun zehaztea ez da erresa. Zenta segurazki bakoitzak badu bere definizioa, baina ziur dagona da existizten dela gauza horrek. Bada komunitate bat, Euskararen inguruan nagusiki, baina ez da Euskararen inguruan baizik, baina Euskarari esker beti. Batez be, ni inguratu naz pertsona lagun euskaldunez. Eta horregaz asko indot, asko aurreratu dut. Egie da, familian aita eta amagaz erderaz egiten dudala, eta bueno, lagun batzuekin euskera hutsean, beste batzuekin biak tarteka aldatu egiten dugu, eta beste batzuekaz erderaz. Nire auzoa oso erdaldune da, baina bueno, justo portal aurreko tabernakoa euskaldune da eta poste egiten da pilo bat euskeraz egiten dut danean, lagune da ganera, eta horri bilten gara. Eta bueno, saiakera nik egiten dut beti saiatzen naz sareetan bebai, sare bakarra dakot Instagram, baten bururatu zitzaidan zabaltzea, eta nire lehenengo berba beti da euskeraz. Eta bueno, sorpresa hartu nuen, halako baten jarraitzaileek eta nahiz de brasildarrak izan o argentiarrak saiakera egiten zeurela Google Traduktoran bitartez nigaz euskeraz komunikatzeko, eta hori oso polita izan zen. Nire inguruko jendearekin ez beti euskaraz ari, oartzen naiz adibidez nire familian amak zeukara euskara eta aitak ez, eta hiru aurrek anai errebek galdu genuen, eta azkenean gaur egun hiruok ikasi dugu berriro, nire anai eta errebek aurrek dituzte eta denak euskara ikasten ari dira, eta pentsatzen dut, euskaldun batetik, orain daude bederen 8 euskaldun, beraz, eta lagunen artean ere, baitut lagun pila bat ez zirenak euskaldunak, eta justuki ez bakarrik musikal taldeari esker, bai lagun taldeari esker, eta militentzia eta gauza hori mugimenduan egitugun ekintzei esker, eta hori, bizkat, sartu dira mundu horretan, interesatu dira eta euskara ikasi dute. Euskarazko musika izan da tresna bat euskara lantzeko, euskara ikasteko, eta bai irakurriz, bai kantatuz, eta bai idatziz ere azken fian izan da bizkat nire entrenatzeko manera idaztea, lantzen dituzu gauzak euskarazko gauza da. Musika dela kriston tresna euskara ikasteko. Nik ikasi dut gauza pila bat, bai neurriak eta horrekin, baina adibidez Jose Lipia hauekin. Hau dira letra nahiko simpleak eta gozoak eta azken finean nolako talde batzuen bidazia ikasten dituzu gauza pila bat.